Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara. Giza pasioen mapa koloretsura. Eneagrama auto ezagutza tresna da. Begiak zabalarazten dizkiguna, biluzik gaudela ohartarazten. Gure gaurko gonbidatuak horixe eskatzen digu irakurle gisa. Ez dezagun itxu-itxuan irakurri. Begiak zabalik ditugula gerturatu gaitezen literaturara. Alaba bakarra, ume lotxatia, Biblia eta autolaguntza liburuen zalea, berarentzat irakurtzea, idaztea eta berba egitea gauza bera dira, eta 3 gauzetan nabarmentzen da. Gaur, Eneagraman begiak zabalduko dizkigu Irati Jimenezek. Irati Jimenez, ongi etorri aspaldiko parte, zer modu zaude? Oso pozik hemen zurekin egoteagatik. Pozik zaude, zure bizitzako momentu honetan? Nire bizitzako momentu honetan nekatuta. Nekatuta zaude, hori lehenengo gauza. Baina, egoera zibila nekatuta. Egoera zibila nekatuta asko gustatzen zait. Egoera zibila, zemo zaude, 2 urte eta 4 hilabeteko horra dauka. Horrekin dana esan da? Baina pozik nago, bai. Pozik, eta begiak zabalik zatoz ona, gure Eneagrama bideo podcastera? Pentsatu nahiko nuke baietz, ze oso itxusia litzateke idatzi hori da. Ez, begiak itxita gidatzea posible da, baina ez gomendagarria. Itxusia baino arriskutsua. Bai, begiak itxita bizitzea hori da problema daukanan ikustu dut handiena, ez? Oso arriskutsua dela. Batzutan tentagarria da, gauza batzuk ikusteko dauden gauza batzuk oso politak ez dira. Baina oso arriskutsua da. Baina ona ondo zatoz, begiak zabalik, kuriosidadez, ezagutzen zenuen izar hau edo berria zaizu? Bai, emango du pizka baten poiotita, baina bai ezagutzen nuen, Eneagramarena. Eta duela urte batzuk, egia esan ez dakit nola ezagutu nuen, interneten, bakizu. En cocheras de internet, nire lagun batek Sevillakoak esaten zuen, a veces voy donde internet a la vuelta, ez da. Eta ezagutzen nuen, bai, eta gainera interesatu zitzaidan bereziki ikusten nuelako aldakorra zela, ez? Eta bakoitzak parte hori asko gustatu zitzaidan, gizakiok behar badan hortasunaren egitura bat edo daukagula, ez da, baina egon gaitezkela gauza bat evidentea dena, baina hobeto edo esain ondo. Eta orduan, problema ez dela geure izateko moduan, batzutan pentsatzen dugu bezalakoan ez, bestelakoan ez. Problema dela ondo eskaudenean, hori dela, dagoen problema egon daiteken problema bakarra hori dela. Ez da problema txikia, baina baitzat problema bakarra da. Hori da, eta problema ia guzti bezala soluzioa daukan. Ez dakit kasu guztietan ala den, baina bueno, hori pentsatuko. Behar da borondatea soluzionatzeko, hori gabe, eskoa senyora. Oso jantzita zaudela ematen du. Asko irakurtzen duzu, esan dut. Literaturara dedikatu duzu, edo literaturari emana bizi izan zara, bizi zara. Beste batzuk dakizute baigula abesten, ukelelea jotzen, ondo abesten gainera, edo batzu dakite marrasten, edo eskulanak egiten, ez dakite egia esateko bizikletan erondo ibiltzen, beraz. Baina badakizu irakurtzen, badakizu idazten, eta badakizu berba egiten esan dudan bezala, eta oso ondo egiten duzu. Poesia mailu bat zela, zioen Gabriel Arestik, gure Arestik. Baina zuri entzun dizut esaten literatura gehiago dela suge bat. Hori esan duzu inoz? Zer dela eta zer nolako sugea? Sugeak Bibliaren hasieran kontakizun nahi ezagun horretan, eta nik duela urte batzutara ez nuen ezagutzen nuena, nolabait esan da, ja legenda bihurtu dugulako, ez da, baina irakurri nuen genesia eta asko interesatu zitzaidan, zelako batean pentsatu nuen, beti esaten da hau, ez, emakumeak nolabait esaten, oraindik kastigatzen gaituela patriarkatuak, hain zuzen ere, hasierako pekatu hori jatorrezka dukagulako, ez da. Eta horrekin interesatuta irakurri nuen, eta han agertzen denean sugea, esaten dio ebari, sagarra jaten badute, ez dela gertatuko zeruetako aitak esan diena, alegia, ez direla hilko. Baizik eta errealidade ikusteko gai izango direla, begiak zabalduko zaizkiela. Eta gai izango direla jakiteko zer dagoen ondo eta zer dagoen txartu, jainkoak bezala. Eta hori, nik ez dut uste gauza txarra den. Bueno, jainkoaren poterea kolokan jartzen du, ez? Eta gainera esaten dia, eta gezurra esan dizu, Eta orduan jaten du sagarra lehenengo eba, gero jaten du adanek, berari ematen tentazio haute den, le dio a su marido de comer, ez, asko ez da behar esan nahi dute, pasatzen dena gero jabe datorla oso azerreta esaten, bese pasada, ez? Bere honetik aterata, beti bezala. Eta orduan adanek esaten dio, nik jandut sagarra zeuk eman zenidan emazteak eman didana. Beraz, erantzunkizun falta larri horrengatik, azerretzen da gehiago jabe ebarekin, eta orduan jaztunen zitze egiten, ez?
ahotsak entzen zaionez, ez dakigu ze pentsatzen zuen, ez? Baina sugeak arrazoia zeukan, ez gezurra zandi. Eta literaturarentzat oso metafora polita egiten zitzaidan, ze azteko sugea rebindikatzen duelako, ez dugu egiten bereziki, hombre, ja beren ikuspuntutik gauza ituzi bat, baina. Baina ebak egiten duen pekatu bakarra desobedientzia askoa da, gezurra zandi nahi eta bateri. Guztize justifikatua dagoen. Eta gainera libertateren pekatua da. Adane gauza itxusiago bat egiten du, saldu egiten duen emaztea berehala, ez? Aitaren kolerak ez zindituelako jasan, beraz hori pekatu larriago da, edo Kainek egiten duen larriagoa da, bera nahi heltze. Eta literaturak ere ondo gauzak ondo jatzeta daudenean eta dena zeremonia funtzionatu duenean laguntzen digun nik uste dut errealidade ikusten. Alegia, irakurtza gustatzen bazaizu, plazeretariko bat da, irakurtza zerbait esatea. Hau zan. Hau dira hitzak, zenbatetan sentitu dudan modu batean esan. Eta ez dut jakin esaten, eta alako batean abstraktua zena ordutik aurrera esango duzu, hau, ez izen hori dauka. Eta batzutan zorion hori daukagun alako libura topatzen da, errealitatea bera bisibleago egiten da, ez? Eta beraz boterorik badauka literaturak edo izan dezake, eta horregatik zugean dantzeko. Bueno, orain hasierara jo nahiko nuke. Genesia baino lehenagora. Bai, ze hasieran bazen hitza, ez? Nik ere Biblia irakurtzen dut tarteka. Hori da, hasieran bazen hitza. Hori San Juanen evangeliotik dator, eta zuk hasieratik izan duzu hitza, ez? Edo hitzarekiko pasioa, esango nuke, hortzarotik datorkizula. Bai. Eta hau ja susmoa da, botatzen dizut, aitaren erentzia izan daitekela. Aita idazlea duzu, Edorta Jimenez da bera. Nik uste dut, harreman bat izan beharko du, ez dakigu garena gara, ez? Eta ez dakigu exactamente. Baina nik uste dut baietz, hor nortasunez maiaten, nortasunen egitura oso antzekoa dela biongan, desberdintasun handiekin, baina esango nuke sakonean, ez? Gero ikusiko dugu eabeak ere eneatipo honekin bat egiten duen. Eta hori konpartitu, bentsatzen dut, gurasoak ez ala beharrez, baina gurasoek daukatean saletasun bat errazagoa da, hurbilago daukazu zuk ere saletzeko oportunidade hori, ez? Eta gero umeak beti daude gurasoekin intimidade bat behar dugu, ez? Hori behar esan human hori existitzen da haurtzarotik, eta modu bat topatzen baldin badugu adibidez literaturan, ipuinetan, hitzetan, hizkuntzan intimidade hori izateko, bereziki aitarekin beti kostatzen zaigu gehiago intimidade hori lortza, beti ez, baina askotan kostatzen zaigu gehiago, hain zuzen ere, gizonen sozializazioak esaten dielako intimidade hori ebitatu behar dutela, ez da? Beraz, hor beti izaten da pizka komplikatuagoa, bia dira komplikatuak harremanak, baina parte hori komplikatuagoa izaten da. Eta nik uste dut izango duela horrekin zer ikusi, intimidade hori hor lortzarekin, eta nire mere oso irakurtzalea da, eta asko gustatzen zaio irakurtzea, baina nik esango nuke bai, hortik ere badatorrela. Imaginatzen zaitu txiki-txikitatik asko irakurtzen, ez? Bai, eta imaginatu unazak ezu nahi baduzu, are gauza arraroagoak egiten hizkuntzarekin. Hizkuntzaren bilinguismoan estrainamendua adibidez, umetatik gogoratzen dutez, pentsatzea, hau horrela esaten da hizkuntzaten, hau besten horrela ez. Eta grazia egitea nire bizitzako horitzen duen haurtzaroko alako barrealdi luzenetariko bat izan zen, entzunuenen behatzak esaten zirela dedos de los pies. Ezingo izut esplikatu exactamente. Baina behat, ez dakit, karo, beheko atza dira, atza marran, gauza berbera da, ez? Baina ez dakit. Eta imaginatu nuen, oin bat eskuko atzamarrekin. Ez dakit zeman denbora nintzen barrez. Beraz, umetatik atorkidan gauza bada, itzuli izan ditut umetan gauzak, tebeoak eta lako gauzak, eta are arraroa, gazteleraz ikasi nuenean, honekin ez naiz akordatzen, baina legez justiziazkoa da aitortzea amak esan didalako, amari gura itxitza Antoniok aitaren aitak ezekin euskaraz. Eta orduan, nik antza pentsatu nuen nini itzera lehenbiziko persona nire familian gaztelania ulertzen zuena, antza. Eta orduan, amari aitzitzek esaten zuena itzuli egiten nion, ama, esan du aitzitzek? Eta nire ama, Bizka moskiatu egiten omenza pentsaturik. Honek pentsatzen du hau gizona bizi izan dela urteetan hemen, eta inork ezuela ulertzen, zer zaten zuen. Zu iritsi arte, Ariketan iritsi arte. Zu interprete lanak. Orduan beti hitzaren bueltan, beti hitzarekin jolasten, baina eta hortik harago, beste jolasen bat, beste saletasunen bat, zeneukan, txikitan? Txikitan,
Horitzen dut adibidez, irrati, alaba bakarra naiz esan duzun bezala, eta irratira jolasten nolanik bakarrik esate baterako, ez? Kaset batean oraindik grabatuta daukat, ez da oso ondo entzuten, baina entzuten da. Ni neu publizidadea egiten, elkarrezketak neure buruari, nik ere kantak egiten dituen, imitazioak, horlako zintar hori batzen ere hitzaren inguruko jolasa da, baina... Eta gogoratzen ditudan, ia guztiak alakoa dira, ze jolasten genuenan adibidez, gehien gogoratzen ditudan jolasa dira rol modukoak alege. Neizango naiz, ez dakit nor, ez? Baina hori zure buruarekin egiten zenuen. Hori lagunekin, baina lagunek esaten didate, gehiago izaten nintzela, jolastuko genuen zera horren gidoilarian nolabait esan da, beste zer baino, ez? Hau izango Tarzan, eta bale, nintzango naiz itxita guztizitzen. Jolas horretan. Eta gehiago nintzela esaten didate gidoilaria beste zer baino. Eta hori dira horitzen ditut gauza marraztea adibidez, baina gehiago frustratzea marrazketarekin edo... Bainatzearen zorionarekin akordatzen naiz, ondartzako zorion horrekin akordatzen naiz. Mundakan edo? Bai, gehien bat mundakan. Eta zorion horrekin akordatzen naiz. Eta bestela jolasekin, alakoak urko nire lagunarekin jolasten genuen, bestakit, gerrak, alako gauzak. Bereziki rol jolasak, alagia, pizkat nagusitakoagoak, baina ez dut izan saletasunik, esate baterako, ez nahi solfeo klasetara joan, ez dut izan marrazketa ere bera laspertu nintzela uste dut. Eta mantendu izan dudan benetako persona kenduta, giza jardueretatik, mantendu izan dudan benetako maitasuna, hitzekiko maitasuna izan da. Orain ama ere bazara, esan duzu hasieran, ama nekatua. Bai, ama simple bat. Keskatzen zaitu, edo pentsatzen duzu transmitituko ote diozun semeari hitzekiko pasio hau, literaturarekiko zaletasun handi hau, edo beldur zara bapatean futbolaria bihurtuko den? Beldur naiz, futbola gustatzen bazaio, joan behar izango dudala, larun batetako partidetara. Hori da daukadan, beldurra esango dugu, hori tokatzen bada, hori izango da, esan dik. Munduan gauza gustatzen zaizkit lo egitea baino gehiago, eta hori ja, dugu zeme bat, pizka gaizo, erdi gaizo dagoena ja, gauean sortzeldiz esnatzen dena, beraz. Hori espada izan ezer, onartu baldin badut, uste dut umore honez, beste ez da horren besterako izango. Nik esango nuke garrantzi gehiegi ematen diegula askotan alako gauzei ez da, eta espero dut enekok zer ekartzen duen, bere gauzak izango bituela gustatzen zaizkionak, ez diferenteak, beste mundu baten jaio da nirea ez dena, eta berea dena, ez? Eta gehiago daukat kuriose de jakiteko mundu hortatik ekarriko duen etxera, eta ez horren beste hitzekiko edo izan dezakela, ez dut imaginatzen hirugarren belaunaldi bat, edo oso bereitan antzeko nire baino, eta espero dut ez duela topakor oztopo bat, ez nolabait esan da irakurtzea edo irakurtzeko gutxieneko ohitura bat baldin badaukazu gauza asko errasten ditu ez. Baina hortik aurrera pentsatu nahiko nuke niretzat, ez duela sentituko berak niretzat importantea dela berak irakurtzea edo gauzaiek. Egia ez da ez dira. Topatzen baldin badu, niri literatura bezain beste gustatzen eskidan gauza bat, edo ojala batzuk, ekibalente bat, ez da? Hori da. Oso ondo. Zeure saiakeraren aipatu dute zeharka behiak zabalduko zaizkizue, nahiko kritikoki jorratu zenuen euskal literaturaren panorama, eta gero, ezakit kontradikzio batean edo, literatur sistema horrek berak saritu egin zintuen, eta Euskadi saria lortu zenuen, urte horretan, hori holanda, horrela aitortu behar da, bai. Egurtutako literatur sistema horrek, errekonozitu zintuen, ez? Nolako irakurketa egiten duzu. Arritu egin zintuen sariak. Askotan egon dira merezimendu guztiarekin, sari hori merezi zuten liburuak, ez? Eta sariak maila baten beti dira injustuak, hau ez da karrera bat, ez? Eta gero, askotan merezi dute askok saria eta bati bakarrik eman alzaio, eta en fin, ez dira justizia bere horretan, ez? Problema esan, Euskadi sarian gehiago salatu zuen esan, gauza bada, batzutan injustiziak egotea, eta gero beste bat, hori da nire bedurra eta uste dudana, ezote dugun sortu sistema bat, ez dakiena, benetan, literatura, botera handi bat agertzen dena literaturan, ez da enteratura egiten, hori izan nire bedurraz. Eta gero, urteetan oso euskaldunok sektarismoerako joera badaukagu, kontrakoa daukagun bezala ez, eta
eta izan gaitezko oso sektarioak, eta diferentzia gestionatzen oso ondo ez dakigu gure artekoak. Eta orduan egiten ditugu oso erraz, baita sektak ere sortzen oso onak izan gara. Eta kuadriak eta bar, ez? Geure honenean esango dugu kuadriak, eta geure txarrenean sektak, ez? Eta sektarismo garako hiero badugu, eta iruditzen zitzaidan horren adibide bezala jarreten Euskadi Sariak, eta esan nuen, konparatzen baduzu gure azken 30 urtetako literatura eta Euskadi Sarien palmaresa, orain adostasunez esango genukenak liburu hau oso boteretsua zen, hemen zegoen gauza oso ondo egindakoa, eta ikusten baditugu sariak diferentzia handiegia zen, ez? Hori esan da, sistema hainta injustua nire eman diatena, ez diaten eman. Iraganean saritu izan dira asko guztetzen zaizkidan autoreak eta liburuak, eta gehiago zan, nire preokupazioak gehiago da hori, askotan etortzen da liburu bat, adostasunez esan beharko genukela, ze ondo, ez? Eta Lizardik Laguaz eta gertu zenean bezala esan zuena, animemosle todos, esan zuen gaztelaniaz. Eta ze ondo, irakurri Carballo Euskadin tasatea, ze liburu modernoa, ze ariketa apasionata, ze ondo egin da, ez? Zu bakizu hamek ez duteren ze fansa nahi zen, ez? Ze liburu inteligentea, ze sakona, ze ondo ejekutatuta, ze pertinentea bere momentuan, ez? Oso gutxetan gertatzen da, gauza bat, gaurkotasunezko gauza bat gertatzea gizartean amatasunari buruzko hausnarketak oso boladan egotea esate baterako, emakumeak, patriarkatua guzti hori, eta sortzea gizarte horrek, jendarte horrek, ariketa literario bat, eta batzuk, gertatu zai baitere itxasumartini.boborekin esaten duzunak, ze ondo entzunda dagoen giroa, ez, zeit gezta esaten zena, ze bere momentukoa den novela hau, ze erantzun literario egokia eman zaion asunto honi, ze tresna baliogarriak gizarteari asunto honetaz pentsatzeko, eta ere berean itxura batean hori ez dakigu, ez? Baina ze etorkizun ona eta osasungarria oparitzen diogun, ez? Literatura askotan jendartearekin ez da egoten oso konektatuta, eta batzutan konexio horiek daudenean oso boteretsua dira, eta nik uste dut ez dakigula, belarriak ditugula, begiak ditugun bezala, belarriak tapatuta, askotan torrepen ematen ditu. Bueno, zuk ez dituzu, zu bazara berezia, zentzu horretan? Saiatu naiz, izan ditut, saiatu naiz alegin asko saiatu naiz, begiak zabaltzen, esan dezagun. Horregatik egiten dut pizkat animemosle todos, zeunela uste dut hobeto biziela. Baina horrek agian kolokatu zaitu, ez dakitala sentitzen zaren, baina apur bat outsiderra euskal literaturaren munduan? Ni sentitzen naiz, ez outsiderrago begiak idatzi baino lehen, batzutan, orain daukagun ikustu zuak bajutsu, ez? Eta pizka bat ezerk ez du bereziki haizea mugitzen edo, ez da beste batzutan egon dira gauzak mugituago, horrek ez du esan nahi behar bada hobeto, batzutan egon dira giro izan da oso istilutsua, ez? Eta oso gatazkatsua, hori ere ona ez da, ez? Eta, baina, bueno, bi gauza horien artean egon behar da zerbait, ez? Outsiderra ez, badakizu batzutan literaturan edo kaioera persona bat edo gauza bat edo boladan dagoenean, beste guztiaz ahaztu egiten da, ez? Eta inor ez da inor, ez? Eta ni asko espena handiago ematen dit, ikusten dudan, inor ez dela inor, eta veteranok zehazkarra azten ditugun, eta gaztekin mutu geratzen garen askotan, eta liburu askok ze atentzio gutxi bere ganatzen duten, eta horrek asko espen ematen dit beste zer baino. Literatura nahi esan, neure oso etxean sentitzen naiz. Ariketa hori egiten saiatzen naiz gainera, ez? Nire aitaren etxea, nire etxea ere bada, ez? Eta beraz, inoiz izan dudanean tentazia zedeno ditugu egun okerragoak edo, esan jonak edo, izan dudanean tentazia nire buruaren pena izateren adalako zerbait, ez? Negartik gara idazleak. Pentsatu dut, baina ez da egia, baina neure etxean nago, ez? Eta batzutan zeure etxean ere zaude, batzutan liskar bat daukazu, katazka bat, problema bat, baina zeure etxean zaude, ez? Eta zalantzare gau nire etxean sentitzen naiz. Oso ondo. Zeure etxea fikziozko etxe bat zen, garai batean, edo han nabarmendu zinen, zure lehenengo lanekin, ez batu Manchester, nora ez dakizun hori, fikzioa, zer? Noiz bueltatuko zara fikzioa idaztera?
Esan dudan bezala, daukat 2 urte eta daukat 180 esan dezagun idatzita. Baina hori asko da, orduan? Duela hilabete asko dagoenez hor, ez, behar dut, espero dut udau, edo behar dut, pentsatu nahiko nuke datorren urtearen hasieran erdituko dudala hain erditze luzea izan den liburu hau eta irakurri izango duzuelako Pasakluba. Hori bat, izenburua? Horez. Pasakluba. Gau Pasakluba. Gau Pasakluba. Hemen primizian bai. kontatzen dizuet. Bueno, ez dakigu noiz emetituko den hau. Agian Gau Pasakluba ja bihurtu da arrakasta borobila ordurako. Gauez emititzen baldin bada, Gau Pasakluba litzateke bere liburu perfecto. Oso ondo. Emititu daiteke edozein momentutan, badakizu podcastaren garaietan. Gau pasetan ere aso sinisten dut, eta beraz, gau pasa batean ikusten... Oso gau paseroa izan zara. Orain beste modu batekoa, ez? Izan naiz, bat ere ez, erabezaroan, bat ere ez, eta gero izan da, maitasun, beranti errandola esaten da, los conversos son los peores, esaten da, ez? Eta beraz, converso egin nintzen, eta Iruñara joaten hasi nintzen, eta geroan bizitzen... Hore eragin maltzur batzuk jaso zen ditu, Ardo Nafarrekin, tentatu ninduten Eba Gaiztorrek adan bezala, eta nik gaixoa, Horrerori nintzen. Bai, gero izan naiz oso, gero konpentsatu dute nera bezaroan egin ez nuen guztia, egin ahal izan nuen, edo egin nahi izan nuen momentuan, edo inoiz ez da berandu Gau pasa hon baterako, ez? Hori da. Eta nahi duzu, ez dut uste, gehiagi askotan pentsatzen du, ez nago adinegokian, eta ia edo zertarako. Ez nago adinegoen negozio bat azteko, ez nago adinegokian dibortziatzeko, ez nago, eta Isabela egin den noiz dibortziatu, iruta maztak izan bat urterekin, ez? Ondo ez pasaude, dibortziatu. Inoiz ez da hain berandu, inoiz bezala, ez? Osea, inoiz oso berandu. Inoiz ez, hori da oso berandu, ez? Bitartean. Titular horrekin geratu gaitezke, ondo ez bazaude, dibortziatu, bai? Zalantzari gabe, bai. Eskontzeko gen daitezke, motibo asko, eta bada batzuk ez dira, munduko honenak, ez? Baina dibortziatzeko, ez da, nahi duzu dibortziatu, ez da. Oso ondo. Ea zer dioen gure adituak orain? Bakizu aditu bat dugula? Bai, gabinete honetan, bai? Eta orain etorriko zaigu, hemendik ene aditu bat, hori da. Hemen jasotakoarekin, zer esateko daukan. Sarrera emango diogu orduan, Jokin Amestoiri. Venga ba, Jokin, etorri gurera. Mr. Jokin Amestoi. Hemen berriz ere. Beitu nor dagoen hemen. Irati! Urte askotarako, Jokin. Urte askotarako, berdin. Jokin irati. Eta, orain bere esku usten zaitut. Ea zer kartzen duzun. Hemen zukere asko bakizu. Geroz eta gehiago egia da, zila badira atal batzuk, eta bai, hor kompetentzia egiten nabil. Gaur agian nik baina hobeto asmatuko duzu. Zuk uste? Gaur oso despistatuta nago. Nire bai, Irati, aitortu beharra dukat, gaur gutxitan ez zela oso despistatuta nagoela. Bai, ez dakit hori gauza gona. Personai komplexoa. Zu lasai ikusten zaitut, patxaran, ondo hitz egiten. Oso urdu ez nago. Ez, baina zalantzak ditut. Hala ere lasai, argituko ditugu. Oso ondo, hortako. Eta saiatuko gara asmatzen. Bi galdera egingo dizkizute lehenik eta behin, eta ea horrek informazio pixka bat gehiago ematen ditan. Ados! Test moduko galderak izango dira. Oso ondo. Irati, zure bizitzaz gogo eta egiten hasi zara. Zer datorkizu burura? 3 aukera emango dizkizu. A. Egindako ez baino, egin ez ditudan gauza horietaz damutzen naiz. B. Damurik ez. Bizi izandakoen ondorioz iritsi naiz nagoen lekura. Eta primeran sentitzen naiz nire buruarekin une honetan. Eta C. Atzera begiratu beharrean, nahiago dut orainaz gozatu. Eta iztatekotan aurrera begira jarri. Oraindik esperientzia ugari ditudalako bizitzeko. Hirugarrenarekin desados ez nagoen arren, ez? Bigarrenarekin nago askoz adosago, ez? Bigarrena zen, damurik ez, eta uste dut, edozein esperientzia mingarriak izan ditu, mundu ustea bezala, ez? Baina, eta jakin izan banu aldez arrotik, baina ez nekien. Baina ez nekien. Jakin da gero, denok jakintxu. Kategoria absoluto bat denez, baina ez nekien. Hori ere
nire bigarren psikologak esaten zen askotan, pero no sabías. Hori bigarrena esan. Bigarrena, bai, hirugarrena nago. Eta benetan ikasten duzuna, esperientzia naiz mingarrien ere pasatu zaizkidanetatik, zorionez ez dira izan, gauza terribleak ez dira izan, ez? Dolore humanoak besterik ez. Zerbait ikasten duzunean, benetan sentitzen zara baketan gertatu zaizunarekin, ez? Eta bestela nola ikasiko zenukeen, ez? Gauza batzuk, esperientzia baino ez dizkigu irakasten, eta ez dira berdinak, igual teorian bazenekien, baina ez dira berdinak, ez? Orain ja zeuan daude, ez? Eta izan dute horretan transformazio bat sortu da, eta orduan askotan ez baita eskerroneko ere sentitzen zara, ez? Igual harreman bazenukan bukatu zen lagun batekin, min handi hartu duzu, bueno, jazta, ez? Gauza ona gertatu zen, eta pasatu da orain, listo, hortik ere ikasi duzu, eta beste persona bazara, ez? Ados, balio dit. Argitzen hasi da, kontua? Bueno, tira, oraindik beste bat. Testa azterketetan ez nahiz, ez pentsa ni hona izan zen testa azterketetan, Lasai. Bigarren galdera, entzun adi mesedez. Idazle edo kazetari izango espanintz? 3 aukera. A. Zientzialari edo ikertzaile izango nintzateke. Betidanik izan ditut gustuko kontu horiek. Ez du ematen. Arpegierekin dena esan duzu. Nahi bai. B. Rockstar bat izatea gustatuko litzaiake. Azaventura. Beste, okurritu egin. C de Montre. Aukeratzen hasita, enuke lanik egingo. Bizimodu lasaia izango nuke, jubilatuen modukoa, goizen enkarguak egin, etxeko gauzak antolatu, paseoak eman, irakurtzeko demora nahikoa izan. Horixe da nik amesten dudan bizimodua. 3 hoietatik gehiago naiz ze besteak baino, naiz eta uste dudan fantasia badela eta ez litzatik elegia izango. Eta hori bai, horretan gehien erakartzen hauena, da claramente eszenarioetan pasatu da zerbait, eta ez dut arduratuta egon behar, hipoteka ordaintzagatik, eta hori irutzen marabila bat, ez? Eta privilegio handi bat, baina esaneko luke denbora izango nukela adibidez idazteko, eta alako gauzetarako, eta maitasunezko hainbat, alegia, eguna bukatuko nuke orain bezain okupatuta, seguramente, eta baina pentsatuta, deskansatzen zen dugu nintzateke, baina gustoko gauzetan, eta hori da zalantzarik gabe gehien, niregan gehien erakartzen hauena, ez? Eta rokezar batena nire nortasun ez dut deiren tirutze zait, marabillosoa ikusteko, eta zientzialarian nahi bai. Baina talentu falta igual. Fizika zer zen, ez nor bertu ez da zertasi joan, pentsa. Alare informazio eman diguzu zeharka, baina hor aipatu duzu berriz ere kontutan izan dudan hitz bat, eta berala urteko duzu. Bai, beraz, apustua eginda, bai, zalantzakin, bai, baina... Kristinara botako zara? Bai, gaur, bai, alaxe egingo dugu. Irati, adietun mesedez! Bai. Bigarren eneatipoarekin bat egite duten pertsonetako bat zarela ondorioztatu dugulako. Eta nolakoak dira pertsona hauek? A ber, aipatu duzu. Hitz bat, sarritan atera da, maitasuna. Bai. Baina maitasuna nola ulertuta. Bigarren eneatipoko pertsonetzako maitasuna oso garrantzitsua da. Harreman pertsonalak asko zaintzen dituzte. Pertsonak gertukoak eta goxoak izaten dira tratuan orokorrean. Zure kasuan, orengoz, azteko, altzara horrelakoa. Bai, banaiz eta izan nahiko nuke esan nahi dut, eta hori igual batzutan importanteagoa da, ez? Nire ustez, arrazoa zeukan, Erik Fromm asko zen filosofoak begiak zabalduko zaizkizuen erabili nuen bere esaldi bat, ez? Maitasuna da giza existentziari eman alzaion erantzunik helduena. Beste guztia pilatzea, absurda iruditzen zaitu horretan denbora gastatzea, esan nahi dut, ikustea besterik ez dago diru parrasta bat pilatzen, edo botere handi bat pilatzen, bizitza osoa eman duten gizonei begiratu, ez dira zoriontsuak. Baina ez da. Igual ez dakate baki segundu bat, hori izan behar dana. Eta beste ere ez digute bakerik ematen hori egia da, ez? Eta problema handi bat dira humanidadearen zat hori egia da. Baina, zait, beste gauzatzen absurdo, ez? Personak, formak berak ez den zuen, persona begiratu persona oso egoista bati, ez? Pizka bat. Hau ez da konzentrazioarik eta handi bat, edo observazioarik eta sekulako bat, ez da asko behar ikusteko ez dagoela ondo, ez? Eta
eta maitasuna dena alegia, batzutan maitasuna ditzen diogu ez diren gauzei, ezta? Baina norbere burua maitatzen dibestena maitatzen, eta binkulo horiek hor daude botereak, ez? Hori da unibertsoaren magiarik handiena hori da, eta transformatzeko gaitasunek handiena daukana, eta maitasunagatik egiten ditugu baita ere, batzutan esaten baldin badit, demakun egoskorra garela, baina esaten badigu maite dugun norbaitek benetan egi bat, gustatzen ezaigun esate baterako, hor dago aukera gehien guk benetan entzuteko adibidez, ez? Nahiz eta entzunez nahi ez dugun zerbait, eta literaturan berdin, maitasunak mirariak egiten daki eta egiten ditu egunero. Zalantzarik. Ados. Jarrai ezagun, berezitasun gehiago ditugulako. Bigarren eneatipoko pertsonek beraien lagunen alde edo zer egiteko prest egoten dira. Eta norbait laguntzea lortzen dutenean, eurek poza eta lasaitasun handia sentitzen dute. Bigarren partea zalantzari gabe ez, lagun ona izatea da behar bada helburu humanorik noblenetariko bat, ez, iruditzen zait. Eta lagun onak izatea gertatu ahal zaizun gauzarik handienetariko bat. Eta zeure buruaren laguna izatea dagoen gauzarik importantenetariko bat, ez. Askotan geure barruko ahotsa entzuten hasten garenean edo inoiz honetaz hitz egiten dudan edo eskatu ez didaten aholkurik ematen dudana pentsatzen dut hitz egiozu zure buruari zure laguna bazina bezala, zure lagunek handiena bazina bezala. Eta jakiteko goza bat ondo edo gaizki edo nola iruditzen zaizun ze batzutan kostatzen da pizka bat, ez? Jakitea. Zure lagun bati, zure lagun honenari egin esan baliote hau, orduan normalan klaridade handi batekin ikusten dugu, ondo iruditzen zaigun, edo zaigun iruditzen ondo, edo zer den, ez? Eta ez dakit nola itezen da, edo zer egingo nukin, ideia romantiko oso polita, edo zer egingo nukin lagunengatik. Uste du gehiago, lagunek ez dizute edo zer eskatzen. Ez dakit nork esaten zuen, laguntasuna da eskatzea lagunei eskatzen dizkiezun gauzak izatea zeuk ere egingo zenituzken gauzak, ez? Eta egia da oso harreman, gure benetako libertatez aukeratzen dugun harreman bakarra da berez, ez? Familia ez dugu aukeratu, izan dezakegu zorien handi bat, sorta handi bat, edo sortu oso txar bat, ez? Eta erantzunik onena batzuten izan daiteke urruntzea, edo baina lagunak aukeratu egiten ditu maila batean. Enamoratu ere egiten gara, Kimika zera kontu bada ere bai. Eta gure maitasunen eskolar diren ikuste du lagunak, ez? Eta laguna handi bat, gauza handi bada. Ez dakit noren naden esalia, beti nire epuak dira nire benetako gaizotasuna esaten zuen Aristotelesek edo batedaki. Lagun bat dela 50 areriren kontrako antidotoa edo botika lagun hon badela, ez? Eta egia da lagun hon bat humanidade badela, ez? Eta humanidade guztia. Ederki. Zenbat sakontasuna jartzen ari den... Por cierto, aipatu duzun esaldietako bat, zaindu zure burua edo tratatu zure burua zure lagunenik onena egingo zenuken moduan, hori niri betzat barruraino iritsi zait. Gainera, euskarak horretan askotan egiten, euskara denez gure neurosi zentrala, ez? Askotan esaten dugu, hau honela esaten dugu bestela eta hala ere batzutan ez gara konturatzen gauzatu ze politak diren hizkuntza guztietan, ez? Baina euskara zaidez lagun oso polita da, ze sasoi baten nia txakur guztien izan esateaz aparte. Euskaraz jendetza badago eta esaten dugu manifestazio baten egon dira 120.000 lagunez. Gure oso polita da. 120.000 lagunez. Itzultzaile, ondo euskaraz ondo ez dakien itzultzailetek itzuliko balu, igual esango luke 120.000 amigos, ez? Han protestado por lo que sea, ez? Oso polita da hori, ez? Orduan, laguntasunez jendea tratatzea, gure lagunak izateko moduak ez badira, ez tratatu, eta distantzia bat, eta jazta, ez? Baina bestela. Ze gehiago esan dezakegu, orokorrean kontzientzia sozial handiko pertsonak izaten direla, bestei laguntzea helburu duten lanbideak izaten dutela sarritan. Eta pentsatzen hasita, Irati, zuk asmo horrekin idazten duzu? Bestei laguntzeko asmoarekin? Ala ez da hori zure lehentasunetako bat? Autolaguntza liburuen txalea zara, eta idatziko duzu autolaguntzari? Autolaguntzaskoak direla. Ez, laguntzen baditute, erabiltzen baditugu, eta egon daitezkela munduko autolaguntza liburuko onena, demagun, izan daiteke liburat, ez dena batere lagungarria irakurtzen duen personak ez badu laguntzarik nahi, ez? Baina, ez da gustatzen idazleek hitz egiten dutenean, beste batzuk egiten dituzten ariketen kontra horrela oroar, ez? Gustatzen espazia eskizu adibez autolaguntzasko liburu, ez irakurri.
kalterik ez, jakita existitzen direla, min ematen bai hori beste kontua da. Ez da, nik esango nuke idazten dudala, behintzat begiaken hori idatzen nuen, eta beraz afirmatuko dut. Uste dut idazten hasi nintzela, bakardadeari zedarritzeko modu batean, ez, iluntasuna pizkat apartatzeko. Uste dut idazten hasi nintzela, jendearekin egoteko, baina jenderik gabe. Hor harreman guztia daude, humanidade guztia dago hor, ez? Eta baina jendea oso gauza beldurgarria da, benetako jendea. Benetako jendea. Uste dut unbetan pentsatzen nula, Gerturatu bez. Zoroetxe hori, ez? Baina egarria handi baneukala humanidadearena, ez? Mundu uste daukan bezala, eta hor topatu nuela modu ban eure burarekin eta bestekin egoteko, zehazten da gertzen hor, jende pila bat. Jende pila, ez duzuna ulertzen. Eta batzutan ahots oso bereekin, eta klaridad handi batekin, eta pentsatzen duzu, hor zegoen. Nero baitatik etorrena, eta kinok esaten zuen bezala Mafaldaren egileak dola gutxi entzun nion, eta karrezketa zahar bat esaten, Susanitari esaten dituen gauza arrazista guztiak. Eta kaiztakiri guztiak esaten zuen berak, niri idatzi ditut. Gizona baita garri bazan. Eta esaten zuen, aitortu behar dut niri okurritu zaidala, hori nire barruan ere badago, ez? Eta deskubritzen zu zure barruan humanidade guztia dagoela. Hala, aipatu nahi dugu beste zerbait. Ta kontua da, bigarren enadiparekin bat egiten duten pertsonek asko ematen dutela, baina sarritan, bueltan asko jasotzea ere espero dutela. Eta hala ez den kasuetan, batzuetan, haserrea ager daiteke. Ez dakit zure alderik gogoretako petilunena maiz azaleratzen ote duzun ala ez. Ez dirudi, gaur ez dirudi, baina... Oso ondo portatu zare delako. Eman diogo maitasuna, haserago. Asko kostatu zait haserretzen ikastea, eskola bat izan da niretzat. Ez haserrerik ez neukalako, mundu guztia haserretzen da ez. Baina haserrerako eskubidea ematea, eta norbait maite duzunen, eta badakizunean adibidez, igual mine eman dizu, inkluso mine handi bat, eta ez aizu ditzen personak gaizto bat, eta gauza horiek ulertzea ez da erraza, ez? Eta ez diozu minek eman nahi, eta badakizu jakingo balu mine eman dizula, orduan gaizki sentituko litzatekela, baina esan behar duzu, ze telepata espada ezin du jakin. Eta askotan nik uste dut nire erako personentzat haserretzen ikastea, gauza importante bada, ze haserrea hor dago. Orduan, ematen espadio zuleku bat zure bizitzan, sentimendu guztia bezala, zerbait esaten dizu, hau zeizu gustatu. Eta oso transformatiboa da, eta gainera oso prensa txarra dauka, besteak beste haserrea, botera handi badelako, eta oso transformatiboa delako, orduan jende bat ezaio interesatzen haiekin haserretu gaitezen, baina haserretu gara igual motiboren bategatik. Merezita, daukazu. Pues no magas enfadar. Eta orduan haserrea ez da gauza txar bat, eta batzutan, azurarrak esaten du, batzutan pekatu egiten dela ez haserretzearekin, ez? Bera, ikusten zan oso ondo haserretzen zala. Eta gauzatzu gaizki baude, haserretu behar gara, ez? Eta gure bura defenditzeko ere modu bada. Eta gainera, lehen esaten nuena, arrisku handi badago, eta horrek niri sentitu arazen nago, nire bizitzan batzutan errudun, ez? Eta zu sentsazio desatsegin bada, haserretzen zarenan behar bada merezi zuen personarekin, edulertzen ez duzun moduren batera, edo ateratzen denean hori agertzen direnean koleratzen zarenean, ez? Ez duzulako jakin haserrez zeudenik ere esendekielako. Eta orduan, batzutan hori gertatzen zaigu, erreprimitzen dugula, gero ateratzen da, batzutan modurik okerrenean, ez? Eta errudun sentitzen garela, baina problema ezen haserrea. Pentsatzen dugu, urrengoan ez nez haserretu behar. Eta ziklo berean gaude, ez? Berrez, hasi gara egiten ja, urrengo amorru horretara eramango gaituen, faktura askotan pasatzen dugula. Orduan ikastea haserretzen behar da momentuan eta behar da moduan, eta pues, eskola bat izan da, baina baditu nire haserreak eta nire kolera barruan. Behin konturatu nintzen iratik, ez duela hori esan euskaraz, ez? Baina ira ere hor dagoela, ez? Eta esan, bueno, izenean badator, zerbait izango da. Eta orain ikusten dut baitaren nire arestik erortan asko lagundu zen pentsatzen nuen, batzutan haserreak
batzutan bere sartan galdu egin zen, ez? Eta bere koleretan galdu egin zen, eta despistatu, nik uste dut bere biztaren bukanen pizkarradarra, pizkata utxeta zeukala, ez? Baina, aserre memorableak, ez? Eta aser batzuk memorablea dira, kolera batzuk memorablea dira, ez? Jose Aturmenden aserre suabea memorablea izan daiteke, eta aserreren arestien susko aserre ere bai, edo Azularrena, edo Malcolm Xena, edo aserre batzuk dira, gauza miresgarri bat, eta beraz, eta oso transformatzaileak, ez? Eta beti baketan, ezin da bizi, baina ni fantasia hori izan dut luzaroan bai. Bueno, guk hemen bake giroa izan dugu, ez? Begira, zalantzekin, baina azkenean, uste dute bai ezapen gehienekin, eta bigarren enatipoko berezitasunekin bat egin duzura orokorria. Behintzat baduzu horatetxo bat, zerkatu nahi baduzu, eta horre jorratu berriro. Gainera, bia, zenbaki polita da, bia. Oso polita. Gustatzen zait, bai, da esan dituzun gauzekin, bai, erabat identifikatuta sentitzen. Horrekin gure lana egin da. Jasta. Agurtu besterik etzaigu autolaguntzazko programa bat. Bada, autolaguntza da. Eta horretan lagundu nahi du, ez bakarri gomidatua, baita ikusentzuleak ere, eta orduan danak agurtuko zaituzte oraingoan, bi hoi eskerrak eman, eta gure ikusentzulei ere bai. 9 eneatipo daude, munduan egoteko 9 modu, hurrengo eneatipora arte. Agur! Eneagrama podcastaren bigarren denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.